Kaixo, gau txorimaloaren antzerkia egingo dugu. Kaixo, ni Pau naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Sara naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Mateo naiz eta antzerki honetan nekazaria izango naiz. Kaixo, ni Kaneko naiz eta antzerki honetan txorimaloa izango naiz. Kaixo, ni Alejandro naiz eta antzerki honetan txoria izango naiz. Kaixo, ni Jose naiz eta antzerki honetan utzia izango naiz. Kaixo, ni Ane naiz eta antzerki honetan katua izango naiz. Kaixo, ni Minak naiz eta antzerki honetan izango naiz. Kaixo, ni naiz eta antzerki honetan umea izango naiz. Bazein ben nekazari bat etzen bizi zela. Eta nekazaria oso haserre zegoen txoriarekin. Alde mendi txoria ez etorri onera. Eta txorimalo bat egitea pentsatu zuen. Badakit, txorimalo bat egingo du. Eta horrela ez dira berriro txoriak etorriko. Txorimaloa egiten hasi zen. Bikaina berarekin gorputza egin zion. Bikaina bera jarriko dizkiet auketan eta besoetan. Eta buruan kalabaza bat naranja jarri zion. Orain kalabaza buruan jarriko du. Sudurrean azenarioa luzea. Zudurra azenari. Begietan bi arto ale. Berrietan bi arto. Hauan gari aldeak. Hauan gari aldeak. Arkandora zarra bat ere bai. Eskandela zarra ipiniko dio. Eta bihotzean udarea. Eta bihotza udare. Egun batean txori bat azaldu zen. Api. Ale mendi! Nire umeak eta ni gozez gaude. Eta janaria nahi du. Bale, hartu nahi dago, agarialea da. Eskerrik asko. Eta untxi bat hurbildu zizaion. Ale mendi! Gozez nago. Manoia zu janari pizkanitzen. Bale, hartu nire zintura, azenarioa da. Eskerrik asko. Gero oilo bat agertu zen. Ale mendi! Gozez nahi hor nekazarik motorik. Bale, hartu nire begia kartaleak dira. Eskerrik asko. Eta txorimaloa begirik gabe geratu zen. Eta ez zuen ezer ikusten. Hurrengo gunean katu bat agertu zen. Nazara, ez dut ikusten, nazez. Etxeko gabea. Eta hotzez nago. Bale, hartu nire arropa. Eta azkenik umetxo bat azaldu zen. Nazara, zer gertatzen zaizu? Naiz umetxo eta janario barrio hartu barrio dira mona entzat. Bale, hartu nire burua kalabaza bat da. Eskerrik asko. Orduan nekazaria azaldu zen. Txorimaloa horrela ikusi zuenean asko azarretu zen. Eta sua eman zion. Zer gertatu hemen? Zua emango dit. Bihotzaren izaio jana egin dut. Eta nekazariak txorimaloaren
bihotza jan zuenean ona bihurtu zen. Untzia, umea, katua, oioa eta txoria nahi